Metroa Basaurira llegatu da momentu Zarizko geltokiarekin, gaur goizean inauguratuta izan dena hain zuzen ere. Geltoki honetara gaur egun, 27.500 pertsona ingurue llegatzen dira, oinez joan da 10 minutu baino gutxiagora. Geltoki berri honekin, Basauri azpiegitura bizkor seguru eta iraunkor batetan sartzen dugu. Basauritarrak, Bilbo eta bere inguruko herrietara hurbiltzen ditugu. Bizitza erraztuz, harremanak handituz. Funtsezko zerbitzu publikoa da honako hau, hiritarrentzat egindako trena. Bokazio publikoa barik pentsazeiena, akordio eta inbertsio publiko barik bidera ezina. Urtearen amaieran herriko bigarren geltokia martxan jarriko da, Basauri izena izango duena. Metroaren bidez, erabiltzaileen, hau da 53.000 pertsona inguru, bizi kalitatea hobetuko da.